Bai, Inigo, hirugarren galdera. Irudikatu Bizkaian edo Eskola Autonomia Elkartean zeu zarela lehen sektorearen eta landa garapenen politiken arduraduna. Zein norabide hartuko zuten zure planteamenduek edo ikuspuntuek? Bueno, lehenengo eta bene diagnosi bat egin behar da zein den gure egoera. Gure egoera da, orain bertan, elikagai ekoizpen krisi baten gaudela. Bai? Eta elikagairik ekoizten gero eta gutxiago egiten gero eta gutxiago ekoizten dugula, eta bueno, hor krisi horretan bagabiltzarela. Eta hori konpontzeko gu beharko genukena, egin beharko genukena da nekazal politika baten aldaketa. Bai? Orduen hor badaukagu nekazal politika bat, Europatik bideratzen zaigune nekazal politika bat, baina guk geure nekazal politika berrengo izango genuke. Nekazal politika esaten dodanean ez da bakarrik ekoizpena, baizik eta ekoizpen horren transformazioa eta salmenta ere. Salmenta modelo oso garapena mozten duen salmenta modelo baten gaude. Hau da, puntu gutxi batzuetan bakarrik saldu alda eta horrek gure ekonomiaren garapenaren kontra doa. Beraz, ere, nekazal politika bat dinogunean, salmentaren puntuen berretxikuspena egin beharko genuke ere. Eskerrik asko, Inigo. Zuei.